Erdialdeko lurralde osoaren jabe ikusten du bere burua. Han agindu nahi du ez soilik konkistatuz. Baizik eta hango guztien gogoak bere menpe hartuz. Horretarako ez du armadarik behar. Ez! Eraztunak. Eraztunok erabiltzea onartzean, haren laguntzaile bihurtu zarete denok. Eraztunak engainatu egiten nauela uste duzu. Baina nik badakit, gidatu egiten nauela. Hau guztia, haren plana izan daiteke. Eta eraztunok, haren bidea boterea lortzen. Suntsitu egin behar ditugu. Eraztunena gero eztabaidatuko dugu. Orain erantzun nori. Nor da gizon nori? Ez da gizona. Engainatu egin ninduen. Sauron da. Nola ditu behar dizut? Oparien jauna. Gure lana oraintxe hasi da. Mendi eta basamortuetan zehar ibili naiz nire lagunari. Bere patu aurkitzen laguntzeko. Gure munduaren etorkizunaren giltzara. Sua gelditzea da nire egitekoa? Sauroni aurre egitea? Heriotzari iruzur egiten saiatzen. Hondamendian biagora eraman gaitzake. Aita, kendu eraztuna. Beldur naiz Durin. Erdialdeko lurraldeko guztiak daude arriskuan. Gaizkiaren eskuetan utziko dituzu. Zer egin didazu niri? Utzi Sauron neuri. Itze eman Elrond. Ez zarela geldituko ura hondatu arte. Barkatzeko. Denbora handia behar da. Zure aizkora behar dutene adiskidea. Borrokatu nirekin! Borrokatu gure lagunekin! Iluntasuna datorren. Beti dago norbait. Aurreratu. Eta distira egiten du. Bederatziak emango dizkitazu. Gurth, die who that been!